gizarte matxista eta patriarkal honetan zilegizkoak ez diren abantaiak gozatzen dituen gizon honen kontzientzia bezala eta bere nagusitasuna era bortitzean bere azpitik dauden emakumeen kontra erabiltzen duen gizon honen kontzientzia bezala. Horrelakoa manaiz eta horrelakoak bagara, nahi edo ez, gustatu edo ez, ezkertiarrak edo progresistak eta patroiaren aurka borrokatzen badugu ere, askotan gu geu gara itxuraz ikustezinak diren abantaia horien patroi. Eta erasotzaileak ez bagara ere, edo tratu txarrak gu handik urrun ikusten baditugu ere, askotan ez dugu emakumeen borroka, lehen mailako borroka bezala ikusten. Eraitetez hitz egiten ez bada. Hau da, gizon eta emakumeen arteko botere desberdintasunean oinarritzen den gizarte honen azken emaitzez hitz egiten ez bada. Beraz, konturatu, baino ez dugu egin behar, gu, geu, gizon horiek izaten jarraitzen dugula, nahi izan ez arren. Baina, gure onurarako abantaiak albo batera ustea erabakitzen badugu, eta gure kontzientzia hau, gure buruak aldatzeko erabiltzen badugu, orduan bai, orduan alde bat egongo da. Ni esker.